Gaueko 11:04 Bartzelonak 3-1 irabazi dio Atletico Madridi Camp Nou futbol zelaian lehen mailako 19. jardunaldiko norgehiagokan gogora ezagun, bai Bartzelonak, Atletico Madridek, Atletikek eta Real Madridek urtarrilean Espainiako Superkopa jokatuko dutela Arabian eta ondorioz gaur biharrean jokatuko dituztela euren 19. jardunaldiko norgehiagokak. Gaurkoan, esan bezala Bartzelona eta Atletico Madrilen txanda izan da, eta gora ezagun batetik Bartzelonak 3-1 irabazi ziola Alavesi etxean, eta Atletico Madrilek ere etxean 2-0 menderatu zuen Oviedo, beraz, bi taldeak dinamika positiboan iritsi dira. Atletico Madrid gainera dinamika are positiboagoan, izan ere txapeldunen ligan garaipena eskuratu zuen Interren aurka Wanda Metropolitano, Bartzelonak berriz ez zuen irabazterik izan Chelsearen aurka Londresen, gainera galdu bakarrik ez 3-0 egurtu zuen eta askoz ere gehiago izan zen Londreseko taldea, eta beraz gaurkoan elkarren aurka aritu dira. Errepasa itzagun amaikakoak, Hansi Flickek eta Txolo Simeonek ateratako amaikakoak. Bartzelonak ohiko sistema ezarri du zelaian, 4-3-1 Joan Garcia izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Kundek jokatu du eskuinaldetik, Baldek ezkerraldetik, Gerard Martin eta Pau Kubarsi izan dira atzealdearen erdialdean, gaur atzealdearen erdialde hori errepikatu egin du Hansi Flickek, joan den egunean larun batean Alavesen aurka ongi irten zitzaion, eta gaurkoan ere ongi irten zaiola esan daiteke. Euskare bikoitza osatu dute Eri Garziak eta Pedrik, Dani Olmo izan da erdipuntan, eskuinaldetik Laminek jokatu du, ezkerraldetik Rafinak eta goian Robert Lewandowski izan da. Simeonek ere 4-3-1 sistema ezarri du zelaian, Oblak izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Nahuel Molina jokatu du eskuinetik, ezkerretik Hankok, Lenglet eta Jimenez izan dira atzealdearen erdialdean, Joni Cardosok eta Pablo Barriosek osatu dute Euskari bikoitza, erdipuntan Niko González izan da, eskuinaldetik Juliano jokatu, ezkerraldetik Baenak eta goian Julian Álvarez izan da. Epailea de Burgos Bengoetxea izan da, González Fuertes izan du barrean laguntzaile eta orokorrean ez du jokaldi polemikorik izan. Hasieratik ikusi ditugu bi taldeak nortasun handiarekin, Bartzelonak logikoki nortasun handiarekin jokatu beharra zeukan, Camp Noun jokatzen baizuen eta talde hauek, normalean goian ibiltzen diren talde hauek etxean derrigortuta egon ohi dira jokoaren ekimena eramatera, eta halaxe egin du Bartzelonak gaurkoa, baina hasieran egia da distira handirik gabe. Atletico Madrid berriz, azken bolada honetan Bartzelonari jokatzen ari diren modu horretan, saiatu da jokatzen, eta zaio hasiera batean behintzat oso ongi irten, badakigu Hansi Flickek zeinen ongi lantzen duen atzealde aurreratu hori, eta horren ondorioz zenbaitetan jokoz kanpo uzten ditu aurkariak, eta gaurkoan zenbaitetan horixe gertatu zaio Atletico Madridi. Gainera, albiste txarrak oso goiz hasi dira Simeoneren taldearentzat, izan ere jada 2. minututik Joni Cardosok min hartu du, gero 6. minutuan berriro ere Atletico Madrileko mediku zerbitzuak zelaira sartu behar izan dira berriro ere erdilaria, joan den sasoian Betisen aritu zen erdilaria hartatzeko, eta gero azkenerako 13. minutuan erabat desagertuta zegoen, ez zuen jarraitzerik, eta ondorioz Simeonek Kokeren ordez aldatzea erabaki du. Arrobiko jokalaria atera da, Koke zelaira, eta egia esan ez da asko agertu, egia da denboraldi honetan, azken urteetan bazirudienean ez zuela bere maila berreskuratuko, eta urteak aurrera joan ala bere ibilbidearen amaieran egon zitekeela ikusten zenean, badirudi berriro ere apur bat maila berreskuratu duela, eta hortxe ari da Simeonerentzat garrantzitsua izaten, eta gaurkoan ere, Joni Cardosoren ordez aldaketa bera izan da, eta 19. minutuan esan dugu Bartzelonari askotan ongi irteten zaio, atzealdea aurreratzea, baina gaurkoan
Nahuel Molinak Alex Baenari sartutako baloi luze eder bat bikain kontrolatu du joan den sasoian Villarrealen aritutako jokalariak, eta Alex Baenak maisuki gainditu du Joan Garcia, ondorioz huts eta batekoa ezarri du markagailuan. Hasiera batean De Burgos Bengoetxeak jokoz kanpoko adierazi du, baina gero berehala barretik zuzendu diote eta argi eta garbi ikusi da nola gol legala izan den, ezta. Gerora ere Atletico Madrilek eduki ditu aukerak, esate baterako Joan Garziak sekulako geldiketa egin du buruz egindako erremate batean, eta gainera 26. minutuan jada Atletico Madrili joan zaio, edo pozak ez dio asko iraun, 7 minutu zehazki, izan ere 26. minutuan Pedrik bere batuta magiko hori atera du, eta sekulako pasea sartu du lerro artetik, eta Rafinhak benetan bikain Oblaki lehenik eta behin izkin eginez eta gero eskuinarekin Bartzelonaren gaueko lehen gola egin du. Egia esan Rafinha ere oso momentu gozoan da une honetan, Brasildarra joan den astean berreskuratu zen, baina esaterako bi goleko pase eman zituen. Egia esan oso momentu honean dago, eta nik uste gainera pentsa berreskuratu denean horrela badago ikusiko dugu etorkizunean, baina nik uste nabarmen gora egingo duela, eta joan den denboraldian askok esaten dute, eta nik ere alaxe uste dut Rafinha Bartzelonako jokalaririk onena izan zen, eta nik uste aurtengo denboraldian ere bide horretan doala Brasileko erasoko jokalaria. Minutuak aurrera joan ala, pixkanaka partida berdindua zioan, hau da batetik Atletico Madrid erasoan zebilen, baina nik esan nuke Bartzelona erasotzen zuenean, batez ere Lamine Yamalen egal horretatik, erdikaldetik Pedrik lerroak aurreratzen zituenean, eta askoz ere arrisku gehiago sortzen zuela areara iristerakoan, eta horren ondorioz, 35. minutuan Bartzelonak behin eta berriz jarraitu du erasoan, eta 35. minutuan Pablo Barriosek Daniel Mori penalti argia egin dio, area barruan zango trabatu du Bartzelonako jokalaria, eta ondorioz epaileak penaltia adierazi du, De Burgos Bengoetxeak, eta Lewandowskik zeruetara bidali du, ez gaude ohituta egia esan Lewandowskik alako jokaldiak eutxe egitera, baina gaurkoan alaxe gertatu zaio Poloniako aurrelariari, eta benetan albistea izan da, Camp Nouko 3. anfiteatrora edo bidaliko zuen baloia argi eta garbi, eta egia esan Bartzelonarentzat une kritikoa izan da, alako akatsek askotan gero partida amaieran eragina izaten baitute, ala ere horrek nik uste Atletico Madrid ere morala eman diola, eta 45. minutuan Juliano Simeonek baloia hartu du, Gerard Martinek sarrera gogor xamarra egin dio, batzuek txartel gorria eskatu duten, nik uste horiarekin konforme geratu naiz neu behintzat, txartel horia atera izanarekin. Gerard Martini iruditzen zait Juliano Simeonek ez zuela inongo asmorik vertikalki atera joateko, eta 45. minutuan gainera lehen zatiaren altuera horretan ez apur bat zigor handi egia edo ez ote litzakeen izango Bartzelonarentzat 10ekin geratzea. Kontu banako emaitzarekin iritsi dira lehen zatiaren amaierara, eta bigarren zatian Nico González kendu eta gala gerratera duen. Nico Gonzálezek goitik behera egin du, nik uste hasieran oso parte hartzaile hasi dela, batez ere azken metro horietan Atletico Madrili zerbait eman behar zion horretan hasieran finaritu da, baina gero berehala itzali da, eta ondorioz Simeonek beste zerbait egin behar zuela ikusi du, eta zentzu guztiarekin Conor Gallagher atera du, eta apur bat Koke erdi punta horretan
kokatu du, eta aldiz, Conor Gallagher, Pablo Barriosekin batera euskarri bikoitzean. Bigarren zatian esango nuke Bartzelona zulo handiagoekin ibili dela, esate baterako lehenengo zatian Lamine Yamal askoz ere kontrolatuago eduki du Hancock, gaurkoan Atletico Madrilen ezkerregaleko jokalaria izan den jokalariak, baina bigarren zatian nahieran ibili da Lamine Yamal, baloia hartzen zuenean oso erraz iristen zen alboko marra horretara, eta gero gainera jokaldi arriskutsuak atera ditu, eta 71. Minutuan bigarren albiste txarra, gaurkoan albiste txarrak bata bestearen atzetik iritsi zaizkio Manzanaresko taldeari, eta kasu honetan Alex Baenak min hartu du, gainera lurrera bota da eta ikusi du nabarmen min zantzu horiek bazituela, eta bere ordeztiago Almada atera da, ondorioz beste aldaketa bat ere egin du, kasu honetan Juliano kendu eta Sorlo sartu, eta ja da bi aurrelarirekin jokatu du, eta egia esan hemen 4-3-3ko sistemara igaro da, Conor Gallagher, Barrios eta Koke ziren hiruko lerro horretan, eta goian Almada, Julian eta Sorloz geratu dira, eta kasu honetan etzaile ongi atera, jokaldia izan ere 75. Minutuan, eta hemen aipatuko dut eta baliatuko dut esateko Nahuel Molinaren denboraldia azteko modukoa izaten ari dela urten. Argentinako jokalaria esan ez dabil bat ere fin, egia da lehen zatian goleko pase hori eman duela, baina kasu honetan 75. Minutuan Dani Olmok oso errazei gainditu ditu Bera eta Jimenez, eta buelta eman da bakarrik geratu da Oblaken aurrean, eta maisuki sareratu du Bartzelonaren 2-1 erdiesteko. Kolpe gogorra izan da Atletico Madrilentzat, batez ere 4 minutu lehenago behar bada partidako jokalari onena izaten ari zen Alex Baena min hartu duelako, eta ezinbestean aldatu behar izan duelako Simeonek, eta 75. Minutuan gainera Olmok ere golaren ostean min hartu du, eta aldaketa bikoitza egiteko baliatu du, sistema aldatu gabe Flickek. Kasu honetan Olmo, Bera eta Lewandowski atera ditu, Olmok partida ona egin du, gola egin du gainera, baina orokorrean nahiko desagertuta ikusi dugu, eta Lewandowski berriz ere ez da finibili, ez da bilfin orokorrean, baina badakigu zelaian dagoenean zenolako arriskua duen, eta Flick horren jakitun bada. Eta gero Rashford eta Ferran atera direnean, Rashfordek ez ditu behar bada beste batzuetan markatu dituen desberdintasun horien markatu, baina orokorrean finaritu da, eta Ferran ere. Eta 73. Minutuan gaur esan albiste txarrak talde guztiek izan dituzte bi taldeek, eta kasu honetan Pedrik min hartu du, ikusiko du zenbateraino izango duen, sekulako partida jokatu baitu beste behin ere Kanariar uharteetako Tegueste herriko erdilariak, eta esan Bartzelonarentzat Pedrik min hartu eta partida batzuk ezingo baditu jokatu, denboraldiaren zein fasetan dauden ikusita, oso mingarria izan daiteke Pedri galtzea. Bere ordez draw atera da, egia esan sekulako kalitatea erakutsi du, oraindik ere jokalari gaztea da, baina kalitatea baduela erakutsi du, eta baita ere Rafinha kendu eta Casado atera da, apur baila da emaitza mantentzera ere irten dela esan daiteke, edo joan dela orain esango dut Flick, eta naiz eta sistema ez duen aldatu, beste ezaugarri batzuetako jokalaria behar zituen. Koke ere kendu du Griezmannen ordez, esan dugu Koke lehen zatian 10. Minutuan atera da, ia partida guztia jokatu duela esan daiteke, baina bere ordez Griezmann atera da, jada erasora ezinbestean joan beharra zeukan Atletico Madrilek, eta jada hor Bartzelona apur bat inposatu
atzera bota dute, baina egia da orokorrean Bartzelona baloiarekin eroso aritu dela, Atletico Madrilek ez duela jakin Griezmann eta Sorlozekin ez, badira esperientzia handiko bi jokalari, eta ez du jakin behar bada haiekin aurrera egin eta Bartzelonaren atzealdeari presioa egin eta burua usteak sortzen, eta ondorioz eroso aritu dela esan diteke azken minutuetan Bartzelona, eta Atletico Madrid erasoan zehaztasunik gabe erdiraketa batzuk ipini dituzte, Sorlozek ere eta Almadak izan du aukera oso garbiak, baina hor gehiegi luzatu da eta ondorioz kanpora joan zaio. Sorlozek ere beste bat izan du, izan dituzte aukerak, baina zehaztasunik gabe ibili dira. Lamin ere kendu du, Christensen ateratzeko, hau bai da emaitza mantentzeko aldaketa izan dela. Laminek partida bikaina jokatu du, batez ere bigarren zatian, lehen zatian ez da oso fin ibili, eta 86. minutuan ja Atletico Madrilera batera sora joa zela, Alejandro Baldek baloia aurrera eraman, alboko marra bilatu Ferranen gana bota, ipini area barruan, eta Ferranen gola egin du 86. minutuan, hementxe itxi da norgehiagoka, eta ondorioz Bartzelonak lidertza sendotu du, une honetan 4 puntura da Real Madrilen gandik, bihar jokatu beharko dute zuriek Atletiken aurka San Mamesen, eta Atletico Madrid berriz 4. postuan geratu da 31 punturekin. Beraz gogoratu, Bartzelonak 3, Atletico Madrilek 1, Camp Nou.